Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongetorri, ostirala iritsi da eta zer izango dugu gaurkoan elkarrizketa bat, liburu aurkezpen bat zehazki. Carlos Linaza Asoro idazlea izango dugu gurekin eta bere azkenengo lana aurkeztuko digu Katakrakera joan baino lehen han ere liburu aurkezpena egingo, liburu horren ere aurkezpena egingo duelako. Lurra bere erro gorrira deritzon obra edo lana da eta esan bezala gero hemen berak azalduko digu. Eta horrekin amaituko dugu gaurko saioa, baina lehendabizi hasi beharko gara, beraz, goazen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batetan, 1977 urtean, Nafarroako eskoletan euskararen irakaskuntza baimendu egin zen. Hamarkada batzuk geroago, 20. mendean, 1987an, Eskoziako Roslin hirian Dolly izenez ezagutzen den ardiaren klonazio arrakastatsua iragarri zuen zientzialari talde batek. Zer moduz, Iruñeko udarak mapa online bat sortu du Nafar hiriburuko baliabide, zuzkidura, zerbitzu eta instalazioak islatuz. Herritarrek leku bakar batetan, horko mapa horretan guzti hori erraz aurkitu dezaten. Errekurtsoak edo baliabideak etengabe eguneratuko dira. Momentu hauetan 1958 daude. Euskal Herria Bai eta EH Bildu taldeek aberri egunaren ekitaldietan parte hartzeko deia egin dute. Larun batean euskarazko antzerkia eskainiko da Mendillorriko Zibiboxean. Arena en los bolsillos konpainiaren eskutik Max Txikia obra edo lana taularatuko da saio bikoitzean. Lehendabizikoa 11etan eta hurrengoa 12 Bat eta 3 urte bitarteko aurrei zuzenduta dago, sarrerak 3 euro balio du eta pamplonaeskultura.es webgunean eskuratu daitezke, baita Zibiboxean bertan ere. ELA eta LAB sindikatuek Nafarroako 70 dia supermerkatuetan lan etenaldia edo greba egitera deitu dute. Nafarroa Arenak foru erkidegoan zuzeneko inpaktu ekonomikoa suposatu du. Instalazioaren lehendabiziko 3 hilabeteetan, bertara gerturatu diren pertsonen gastuak 4,1 milioi euro baino gehiago utzi baitituzte Nafarroan. Mielotxin taldearen 15. urteurrena dela eta gaur Zentral Kafe antzokiak Euskal Jaia ekitaldia hartuko du. Osasuna taldearen futbol zelai berriaren obrei abala emateko foru gobernuak telebista irudi eskubideen etekinak eskatu ditu. Egin dezagun aurrera, hau da gaurko egunkarietako azaletan aurkitu dezakeguna. Diario de Navarraren titular nagusian, Barkosek aitortzen dituen ondasun bakarrak 3.400 euro bere kontuan eta 27.550 aurrezkietan dira. Azaleko irudian neska talde bat ageri da, Atletikeko futbolari nafarrak dira. Izenburu hau ipini da, Leoi Nafarrak. Diario de Noticiaseko titular nagusian hau jarri dute. UPNek suhiltzaileen parkea 6,8 milioiekin esleitu zuen, orain 11,1 kostatzen duena. Azaleko argazkian 100 pertsona elprozesen epaia jarraitzen ikusi daitezke, Jordi Sánchezek indarkeria leporaketak desmuntatzen ditu izenburupean. Gara egunkariko titular nagusian, fiskaltza geratuta gelditzen da 20 eseari indarkeria egozteko saiakeran. Azaleko argazkiak berri hori laguntzen du. Hedabide euskaldunei dagokienez, berri egunkarian hau jarri dute. Goian iskin batean, Gorka Urbizu agertzen da, kafe antzokia musikaz eta emozioaz bete du berri txarrak taldeak 2 egunez izenburupean. Beherago lerroburu nagusian, Europak behartuta hipoteken bezeroa babesteko lege bat onartu du Espainiak.
Beherago, talka salatu dute udaltzainek ez dutela usteko agindu judizialik. Ondoan azaleko argazkian, El Proceseko epaiari erreferentzia egiten zaio, epaiketaren aurka milaka oihu airean izenburuarekin. Ondoan eduki gehiago ezkerrean, iskin batean, Roberto Sánchez, Osakidetzako oposizioetako iruzurra salatu zuten anestesistetako bat, alajaina ikusi daiteke eta bere hitzek osatzen dute izenburua. Presio asko izan ditugu, baina fiskalburuak esan du salatu genuen guztia egia dela. Eta ondoan beste 3 eduki. Lehendabizikoak audio, justiziak Majarenas eta haren alaba arrisku bizian jarri dituela ohartarazi dute. Azpian, Arian atalean, Hego Euskal Herriko enpresek inoiz baino gehiago esportatu dute 2018an, 34.500 milioi. Amaitzeko, Eusko Legebiltzarrak erabat gaitzetsi du Senatuak estatutuaren aurka eginiko mozioa. Amaitzeko, Euskal Herria Irratiko webgunera joko dugu. Telebista eskubideen etekinak eskatu ditu Nafarroako gobernuak Osasuna taldearen futbol zelai berriari abala emateko, esaten du lehendabiziko albisteak. Eta alboan beste 2 berri. Auzitegi Nazionalak ebatzi du esari kalte ordainak ez ordaintzeko eskuin hegalak eragindako desjabetzeengatik. Eta azpian Euskal Jaia ospatuko dute gaur zenbait euskal taldek zentralen. Iruin herriko agenda. Martxoaren 29 arte Ingurumen Hezkuntzako Museoan artzaina tradiziora lotutako bizitza deritzon erakusketa eskainiko da. Iñaki Bergararen argazkiak dira eta sarrera libre. Gaur eta igandera arte Iruña eta Barañaineko taberna ezberdinetan, ogitarteko txikien eta arkakusoen 2. txapelketaren baitan eskaintza gastronomikoak eskainiko dira, esan bezala. Sarrerak 3,50 euro edo sarrera baino hobe esan da, dastaketa bakoitzak 3,50 euro balio du. Gaur arratsaldeko 8etan Zentral Kafe Antzokian, kontzertuak Euskal Jaia izenburupean. Euskal Jaia ekitaldi honen barne, Mielotxin taldearen 15. urteurrena ospatuko da, eta bertan Utsun txalapartariak izango dira besteak beste. Arratsaldeko 8etan esan bezala eta sarrera 10 eurokoa da. Bihar goizeko 11etan Kaputxinoen komentuan, Argia aldizkariaren 100 urteurrenaren ospakizunak hasi egingo dira. Jatorrira bidaia izenburuarekin ibilbide bat egingo da Iruñetik, Alde Zaharrean ginkana bat eta gero bazkari bat izango da Zaldiko Maldikon. Jarduera guztiak Argiaren webgunean kontsultatu daitezke. Bihar arratsaldeko 8etan bukatzeko Gaiarre Antzokian, kantaldia euskeraz, Jirabiran izenburuarekin, hainbat euskal kantari ibiliko dira, zehazki Urko Gontzal Mendibil eta Gorka Nor kantak abesten, sarrera 30 eurokoa da. Gaur zeroa laino gutxikin egongo da, tarteka goiz lainoen batez ere goiz partean. Hego osagaiko haize ahul bizia ibiliko da, temperatura maksimak gutxi igoko dira, zenbait tokitan izotz txiki egingo du. Larunbata goizean lanbroa, zeroa laino gutxikin egongo da, tarteka goiz lainoenkin batez ere egunaren 2. zatian. Haizea ahul bizi eta aldakorri ibiliko da, hego osagaikoan nagusi, arratsaldean mendebal ipar mendebaldera aldatuko da. Temperaturan aldaketarik ez, zenbait tokitan izotz txiki egingo du. Igandean ez da aldaketa nabarmenik izango, eguzkitsu egongo da goi laino batzukin eta lehorretik jarraituko dugu, alabaina baliteke barnealdeko zona batzutan, goizean laino sortzea eta puntualki iraunkorra izatea. Haize suabe ibiliko da hegoaldekoa eta arratsaldean brisa sartuko da.
Temperatura maximak antzekoak izango dira orokorrean, baina laino iraunkorra den tokitan giroa freskoagoa izango da. Iruin herriko albisteen txanda, has gaitezen Atarrabiako berriekin. Gurasoen eta seme-alaba nerabeen arteko harremanak landuko dituen ikastaro bat eskainiko da Atarrabian. Apuntatzeko edo izena emateko azkenengo eguna otsailaren 25 izango da. Informazio eta xehetasun gehiagorako 012 telefonora deitu. Bestalde, Pedro de Atarrabia literatur lehiaketa elebidunaren 27. edizioan parte hartzeko xehetasunak ezagutarazi egin dira. Uztailaren 31 lanak aurkezteko azkenengo eguna izango da. Honetaz gain, aurtengo zirkulazio udal zergari dagozkion ordainagiriak bidali edo igorri egin dira. Borondatez ordaintzeko epeari dagokionez, martxoaren 25ean akituko da. Informazio guztia udal webgunean zintzilikatu eginda interesatuek ara jo dezaten. Atarrabiarekin bukatzeko martxoaren 8ean ospatuko den emakumezkoen nazioarteko egunaren ondorioz, kausa jorratzen duen sentsibilizazio kanpaina antolatu eginda Atarrabian eta horren baitan hainbat ekitaldi. Lehendabizikoa bihar larunbatarekin otsailaren 23an gauzatuko da. Egun feminista deritzon jardunaldia, zehatz-mehatz. Atarrabiako emakumeen asanblada kantolatu edo prestatu egin du, goizeko 10etan hasiko dira jarduerak karpan eta egitarau osoa udal web-orrian zintzilikatu egin da. Atarrabia horrekin bukatu egin dugu, beraz alde batera utziko dugu zizurrera joateko. Tutueria baten izeko giltza baten apurketak urez bete egin zuen atzo Zerradopea kaleko 12 eta 14 zenbakietako garaje bat. Suhiltzaileak ara jo zuten egoera kontrolatzera. 30 ibilgailu edo auto atera behar izan ziren bertatik eta hainbat trastalekuetan ere ura sartu egin zen. Hortaz kalteak handiagoak izan daitezke. Hori da guztia zizurren, bukatzeko Iruñe hiriko albisteak edo berriak. Martxoaren 2 eta 3an Rubiken kuboaren Iruña Open lehiaketa Nafar hiriburura bueltatuko da. Oraindik 38 toki libre gelditzen dira parte hartu nahi izanez gero. Inskribaketa worldcubeassociation.org weborrian gauzatu behar da. Berri gehiago eta honekin bukatuko dugu. Gaztediaren etxeak hilero 8.000 gazte biltzen ditu. Iaz 2018an 86.833 erabiltzaile izatera ailegatu zen. Eskaera gehien jasotzen duten zerbitzuek aretoen alokairua edo alokatzea, informaziorako bulegoa, aholkularitza eta zibergela dira. Baina ez da eskaintzen den gauza bakarra. Urte osoan zehar, ekintza edo jarduera ezberdinak antolatzen eta eskaintzen dira. Biharkoa esate baterako larunbatarekin otsailak 23 Gaztediaren etxeak espie hoiendako lekua hartuko du edo leku batetan bihurtuko da. Sarrera librearekin 3 orduko ginkana, mahai-joko ezberdinak eta beste hainbat ekintza eskainiko dira. Informazio guztia udalaren webgunean.